Epatitako ariketetan, pixkat gogoratzeko berreduren propietateak eta hemen agatzen da, bigarren ariketa honetan, eragiketa batzuk egiteko lehenengo hirurak berredurekin eta azkena jada erroen propietateak aplikatuz. Barne, berreduren propietateak ere. Lehenengo izango da, gurutze izan zen propietatea, edo ezaugarri bat da berreduran negatiboak, berretzaile negatiboak agertzen direnean, hor sarritan ibilizari erdi galduta. Gogoratu. 3 ber minus 2 dala bat zati 3 ber 2. Ken bat zati 5 ber 2. Eta hemen bat zati 3, ken bat zati 5. Hau egiten ez baduzue, eta azten basarie pentsaten, edo saiatzen asmatzen propietate berriak edo, txartu ingo duzue. Behin hau eginda, bi kenketa bitugu, bakoitzean izendatzaile komuna egin behar da. Hemen alduzue, berredura kalkulatu eta bidetu izendatzaileak, behatzi bidero eta bost, berreundago eta bost, ipini edo izendatzaile komuna kasurietan biderketan moduan idatzi bakarrik. 3 ber 2, bideoz 5 ber 2. Eta goian zakeratzen da. 5 ber 2, ken 3 ber 2 kasunetan, eta behian 3 bider 5, eta zen da 5, ken 3. Orain, goiko zatiki handi honetan, agazten den zatiki bietan, izendatzailean dagoen zatikian, zenbakitzailea, kenketa hori egin behar dugu. Beraz, 25 ken bederatzi, 16. 16 zati 3 ber 2, bider 5 ber 2, zati 5 ken 3, 2, zati 3 bider 5. Hemen, batzuk, liatu ingozari, ez dakizuela norek zein zeinekin egin behar den bidertu, eta, gogoratu, berez, holan ipinita dira muturrak, goian, zati, erdikoak, behian. Edo, idatzi, bi puntukin, 16 zati, bide, irusti hau, eta bakizu, hau honeaz gora, eta hau honeaz bera. Horako zedana. Eta ingot, muturrak bidertu. 16, bider 3, bider 5, zati erdikoak. Hemen zan da, bi parkatu. 2, bider 3 ber 2, bider 5 ber 2. Toren simplifikatu, 16 zati 2, sortzi. 3 zati 3 ber 2, 3 behian, eta 5 zati 5 ber 2, hau da, sortzi, 15. Bigarna. Bigarna ariketan, zer ditugu? Ditugu gauz asko naztata. Alde batetik, zenbaki amartarrak. Zatiki bihurtu behar ditugunak. Gero, berretzaile zatikiak, berretzailetan. Beraz horiek erroak dira. Eta baten berretzaile negatiboa. Horrek esan dago, zatitzen dagoela. Hasiko gara. Lehenengo 0,125 zatiki bihurtuko dugu. 125 zati 1000. Eta hau, fikaten baserie, hau da, 5 ber 3, zati 10 ber 3. Hau da, 5 10 ber 3, hau da, bat biren ber 3. Hau da, bat sortziren. Edo, bat zati bi ber 3. Ados? Bien, horren. Lehenengoa, hori. Bigarna, 0,5, bakigu bat laurden dala, ez?
hogeita bost zati ehun, hau da, bost berbi zati hamar berbi, hau da, bat biren dana berbi. Vale? Edo bat zati bi berbi, o bat laurden. Vale? Bueno, orduan, bat zati bi berri dut, eta bat zati bi berbi, hori bilak, horren gotez hemen, zerbestela, ezak abitzen. Zengo dugu. Ba, izango da, bat zati bi berri du, dana berbateren, bider, berritzen negatibo denez, bat zati ber bat biren. Vale? Liburuan agertzen da beste modu baten, zenbakiak garatuta eta. Berbateren da hiru erro. Vale? Claro, hau osorik da bat biren. Bider, bat zati, errokarratu, bat zati bi berbi. Vale? Hau zen bada? Ba, errokarratu eta bi berbi, kanporatratzen da bi. Vale? Horren daukagu. Hemen, lehenengo da bat biren, bider, bat zati, bat biren. Horren, bat biren, bider, bat zati bat biren, bat emoten da. Komo? Zati bat, honek emoten dau bi, bat biren bider bi bat. Vale? Hirugarrena. Hirugarrenean, hemen ja da ariketa tipiko bat. Hau da, zenbakiak berretuta, bidertzen eta zatitzen. Eta simplifikatu behar dugu. Nire lehengo komendioa. Berretzaile negatiboa dutenak leku aldatu. Hongo gara ipintzen. Bi ber bost, 6 ber minus iru, 6 ber iru behian, minus iru ber sortzi, ama sortzi ber minus bi goian, ber bi, eta gero minus ama bi ber iru. Zer gertatzen da, kudeatu behar den lehenko gauza beti idea zenbaki negatiboak, Zer gertatzen da, minus iru ber sortzi eta minus ama bi ber iru. Ber sortzi denez, bikoiti denez berretzailea, minus hori plus bihurtzen da. Beraz, aldugu desagertarazi. Bi ber bost, iru ber sortzi, eta ama sortzi da, iru ber bi, bider bi. Dana berbi. Zenbakiak deskomposatu ingo ditugu. Dana bide batez. 6, iru bider bi, berriru. Eta minus amabi berriru, eraten da negatibo. Beste guztiak positiboa direnez, eta dana dago biderren osatitzen, minus hori aldugu ipini aurrian. Eta izatzen hemen amabi, hau da, bi berbi bideriru, berriru. Ipintzen baduzue minusa hemen aurrian, azkenean amaituko zue pentsaten hause kenketa bat ala. Hori ipintzen baduzue, kortxete ipini barko dut hemen, hau da, ez da bat ere erosoa, ziurazki, akatz ortografikoren baten gozo nokete. Horrez gomendatzen dut, danak bidertzen daudenez, minus hori amaituko dau hasieran, aurrian, danon aurrian, ipinei zuzenean. Eta orain, jun simplifikatzen, garatzen. Bi ber bost, iru ber sortzi, iru ber lau, eta bi ber bi. Zati. Iru ber iru, bi ber iru, bi ber sei, eta iru ber iru. Hauek pausuak errezak direnean, kontuz. Hemen, hanka sartzen da sarrutan, ez alako fijatzen. Galtzen duzulako konzentrazioa eta hor, hanka sartzen duzu. Kastontuak, baina katzak. Hasiko gara, zenbatzen orain zenbat bi ditugun goian eta zenbat goian. Goian ditugu bi ber bost eta bi ber bi. Beraz, zazpi. Eta behian, bi berriru eta bi ber bederatzi. Bi ber zazpi, behian bi ber bederatzi. Simplifikatzeko, bi berri behian. Eta gero, iruak, iru ber sortzi, iru ber lau,
iru berramabi, eta beian, iru berriru, eta iru berriru, iru bersei. Eta zeran geratzen da? Goian, iru bersei, eta beian, bi berbi. Hori izango da emaitza. Eta amaitzeko, azkena, erroena. Erroak bidertu izateko errotzaile komuna egin behar dugu. Iruen emekate, iru lau eta biren emekate, 12 da. Hemen emekate, 12. Beraz geratzen da. Irutik 12 biderlau egin dugunez, berretzailea biderlau egin behar dugu, oda 8. Bider. 12, barrukoa, 12 zati lau iru, bider iru egin behar dugu da, ber minus 6. Bider, 12, barruko guztia ber 6. Bat ber 6 da bat, eta, parkatu, ber 6. Ber 6, Jesus. Nabil pizka torpe gaur, Orain, dana erro baten sartu. Eta jongo gara ja, berreduraketa kokatzen bakoitza bidamoduan, hau da. Aber 8 goian, aber minus 6, zatitzen dipini, eta beste aber 6 hemen behian bebai. Vale? Geratzen da, aber 8 zati aber 12, hau da, bazati aber lau. Vale? Kenketa egiten delako. Eta behin, bai berretzailea eta bai errotzailea biak zati lau aldirenez egin, ingo ditugu. Biak zati lau, ingo dugu hori. Eta da, hiru erro, bat zatia. Amaituta.